Herri berrira etorri gara gaurkoan herriz herri saioarekin. Bertako hainbat bizilagunekin hitz egingo dugu herriaren inguruan informazioa jakiteko eta nola ez herri berriko altxorra ere ezagutuko dugu nire atzean dudan jauregia hain zuzen. Irrikitan zaudetela, bagoazen saio astera. Herriberriko herri-herri saioari hasiera emango diogu eta horretarako lehen elkarrizketa Izaskun Ujue Herriberriko udaleko bozeramailearekin egingo dugu. Arratsaldeon Izaskun. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Oso ongi zu. Ongi baita ere eta hemen hobeto, plaza honetan eguraldi ederrarekin. Bai, bai. Bueno, elkarrizketarekin hasiko gara. Lehenik eta behin gure ikusleak koka daitezen azaldu iguzu non kokatzen den Herriberri. Ba, Herriberri justu Nafarroako erdian dago. Bai, hor kokatua dago. Eta administratiboki ze eskualdetan edo dago geografikoki? Ba, Tafallako eskualdean dago, Herriberriko merindadearen burua da, eta hori, auzitegi barrutia Tafallakoan sartzen da. Nafarroako gobernuak udal maparen berrantolaketari ekin dio, eta lege proiektu horren arabera Nafarroa 12 eskualde izatera igaroko litzateke. Ze iritzi duzu honen inguruan eta zertan eragingo lioke horrek Herriberriri? Ba hori, niri iruditzen zait positiboa, zerbitzuak bildu egin behar direlako, eta orduan orain arte sakabanotu egiak daude, ez? Ta, mankomunitate ugari daude zonalde honetan, eta orduan horrekin lortzen dena ere eraginkortasun gehiago egitea, osea, azkarragoa izatea, eta hazienda lokalaren partetik justuagoa edo izatea banaketa diruaren aldetik. Orduan zuek behintzat momentuz baikorra zarete. Bai, guztu, bai, positiboa iruditzen zaigu, ez? Hori eraginkorragoa ikusten dugulako. Zuk Izaskun urte pila daramatzazu hemen Herriberrin bizitzen, zein izan da herriaren bilakaera biztanleriari dagokionez? Ba, biztanleriari dagokionez izan da, ba hori, gehitu da mila biztanle gehiago izan, ba, 15 urte hauetan, ez? Eta hori positiboa izan dela. Gorantzko joera, orduan, normalean alderantzizkoa izatea. Bai, ez gara igatzen 4.000 biztanleetara, baina ia hor gaude. Bai, lehengoan 3.000 pixka bat gehiago, baina orain 4.000 aldera gaude. Zein dela esango zenuke Herriberriren potentziala edo? Ba, potentziala, hori, patrimonioa, hemen daukagun patrimonio guztia. Izugarria. Eta turismoaren aldetik asko. Bai, jende ugari etortzen da egunero, kulturalki pila bat gauza daude. Eta gero, ardogintza, ere hemen asko dago, Nafarroako entitate garrantzitsuenak, ardoarekin zerikusia dutenak, hemen daude kokatuak, eta 8 upeletegi ditugu hemen Herriberrin ardoarenak, eta orduan... Asko dituzue, bai. Bai, ardoagatik ere ezagutzen da dituzte. Bai. Eta potentzialak edo alde honak aipatu ditugu, gabeziak edo zer dira gabeziak edo zer da falta zaiona Herriberriri? Ba, industria. Industria da falta zaiona azkenean. Hori, Tafallan babesa hartugu, baina... Hor jarri gara, baina Tafalla hor dagoelako, dauka Tafalla Fagore derlan lantegia, eta, bueno, baina industria falta zaio. Jendeak lan aukerak izan ditzan, ez da, hemen herrian bertan. Hori da. Bueno, turismoa ere lan ematen du, baina industria ere falta botatzen da. Nolakoa da bizimodua hemen Herriberrin? Ba, ongi bizi da, jendea deitxua da, zerbitzuak eskura ditugu, eta, bueno, aktivitate kulturala esko esan duan lehen bezala, hori ugari daude, nabaritzen da, herria bizirik dagoela, eta txegina da hemen bizitzea. Gustatzen zait. Zen balore ez da? Bai.
Eta euskararen presentziari dagokionez, zenbateraino da posible herri berrien euskaraz hitz egitea edo euskaraz bizitzea? Bueno, ba, hori saia izanen da, baina bueno, orain bueno, gora doa, ez? Uh-huh. Euskararen presentzia. Orain dela 26 urte hasi ziren lehenengo txikiek ikastolara joaten, eta hori pasu bat da hemen, eta izan zen, eta bueno, ba, orain ere egiten dira eremu mistoan sartu da baita ere herri berri, helduentzat egiten dira ba, hori, klaseak, euskararen eguna prestatzen dugu, eta bueno, zenbait aktibitate ere antolatzen ditugu euskaraz, eta bueno, igoera ikusten dugu. Bai. Pozgarria da hori. Bai. Eta amaitzeko nola definituko zenuke herri berri herria? Ya ba. Lore asko bota dizkigozu, baina bueno, nola definituko zenuke? Ba, definitu hitz batean adibidez? Ba, bai. Animatzen bazara hitz batean, bai. Vale. Ba, monumentala. Monumentala. Bai. Egokia herri berrirentzako. Bai. Ba, mi esker Rizaskun, tarte hau eskaintzeagatik eta herriaren inguruko xetasunak emateagatik eta bueno, ba beste bat arte. Bai, mi esker. Herri berri herria ezagutzen jarraitzeko beste herritar batekin hitz egingo dugu orain. Bera, Unai Bilabona da. Arratsaldeon, Unai. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, ben. Xaturduri baina, ben. Bueno, lasai. Zu musikaria zaitugu, ez da? Okerrez banago, herriko txistulari elkartean jotzen duzu. Bai, hori da. Noiz datorkizun afizioa da hori adi? Ba, egia esan, nik ez nuen txistua jotzeko afiziori, baina baten nire amak izan zidan, da duzen duzuna, eta beste ma duzu bat txistua jotzen zen bizien, nire egun batek erakutsiko dizu. Eta bueno, ba, hori, ba, berarekin nintzen nuen, erakutsi zidan, eta hori, bas, hola hasi nintzen. Eta animatu zinen. Bai, ja. Asko zarete herriko taldean? Ba, bos, pasei gara, baina, bueno, Gabonetan, beste bit hortzen dira, hemen, ba, familiaekin, ba, azkaltzeko eta bar. Eta hori ba gure gauzatxoak egiten ditugu. Ta bueno. Eta zenbateroen saiatzen duzu edo elkartzen zarete? Ba, astero elkartzen gara, astrenetan, ba ordutxo bat edo. Ta bueno, ba gauzatxoak biratzen ditugu, amaitzen berriak eta hori. Ta gero emanaldiak edo horrela eskaintzen dituzu herrian bai, urteko ba, herri... jakinen batean edo. Bai, ba ditak, ba festagunak direnean, ba adibidez, ba dianak egiten ditugu edo adibidez, ezkontzetan ere aurreskoa batzuetan deitzen digute, pues aurreskoa aurreskoren baldezko eta ere. Eta txistua aparte beste instrumenturi jotzen duzu edo txistuarekin aski? Ez, ba, klarinetea jotzen dut eta bueno, konservatorioan nago. Ora. Eta bueno, bai, ba gustatzen zait ere klarineta. Musika zalea zaitu bai. Orduan, ezta? Gustatuko dut, bai. Bueno, hortaz aparte komentatu nahi nizun, hemen abuztuan erdiareko jai garrantzitsua egiten da herri berrin. Kanpotik, ni bezala kanpotik etortzen den batek, zer aurkitu dezake egun horretan? Ba, biegunei badira pixkan, ba, erdiarora bueltatzea bezala. Zeren, jendea, bueno, ba, jantzi bereziak jartzen ditu, saroko jantziak eta bar, eta gainera antzerki moduko bat egiten da plazan, eta, bueno, adibidez, nik damorrek iratetz, oza, bagara taletxo bat, damor talde bat, oza, damorra jotzen batzuk, eta ateratzen gara hori ba damorra jotzen dugu ezakiz zer, ba errega jarraituz eta bar, eta bueno, horrelako gauzatxoak daude. Eta gero magia ezakiz zer eta hori. Zu zer horre parte hartzen duzu orduan bai. Jai horretan. Eta kuriositatez, jazkera dotore horiek nondik ateratzen dituzue? Jo, ba, guri udalak egiten dizkigu, baina bueno, ba, jendea bere, osea, jendeak bere jantziak izan hori ditu. Osea, adibidez, nire ama berea dauka, ez? Eta bueno, ba horrela jendasko ere, bere jantzi propia. Baita ere entzuna dut, bueno, erdiaroko pintxoak ere egoten direla, hori egia da. Bai, batzuk taberna batzuk bai, ba animatzen dira ba pintxo berezak itera. Eta bueno, beste batzuk ez, ba hori txistora pintxoak ere betikoak, baina bai, batzuk dituzte berezi batzuk. Lana hartzen dute orduan, ez da? Bai, batzuk, jo, eske jende piatortzen da, eske hau ba, ez dakit, duela bi urte edo, esan ziguten, 25.000 pertsona edo bi egunetan. Izugarri da, bai. Bai. Eta egun berezi horretaz aparte, egunerokotasunean urte guztian zehar nolako herria da, herri berri? Jo, ba, herri berri, herri bitzia da, beti gauzatxok daude, ba, ez dakit, ba, jendea oitura du, oza, jendeak oitura du, ba, kafe hartzera ateratzea, eta gero, arratxatetan, pues, urte txokatera, ba, beti azte buretan, ba, ez dakit, taberna, gara,
edo bat hartu edo ezakit. Baina beti bai bai jendea, osea bizitako bai. Bizia eta bueno, herri nortasuna duen herria da. Bai bai, joeta gainera turismo pila dauka eta ba beti jendea dago eta gauzak egiten dira ere. Hori da jendea erakartzeko baita ere, ordun ekitaldia dituzue beti. Ze ongi. Ba, mi eskerru nahi, eskerrik asko herriaren berri emateagatik zure ikuspuntutik eta ba beste bat arte. Ba, sí, hori berdin. Herriberriko altxorra handia, Herriberriko jauregia ezagutuko dugu orain. Eta horretarako pertsona aproposa du nire ondoan, Katrin Setuain, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon omaia. Zu bertako langilea zara, ezta? Hoixe, bai, Giarteko langilea naiz. Giarte orain dela 14 urte sortutako enpresa bada, bi langile az eginena. Eta gaur egun 19 langile osatutako lantaldea osatzen dugu. Bai? Eta Herriberriko errege jauregiaz aparte, beste Nafarroako beste ondare balioak kudeatzen ditugu. Esate baterako, Arradako harresia, Museko erromatar bila, Andeloseko erromatar hiria, eta hementxe Oliten ere bai Ardo Museoa. Ara. Bueno, imagina dezaket, Katrin, urte guztian zehar bisitari turista ugari pasatuko dela hemen jauregi honetatik, ezta? Ba, jalase, urtero, azkeneko urteetan, urtero 250.000 inguru. Bizkat gutxiago, baina hor gabiltza. Bai, bisitarien motivazioak ezberdinak dira. Batzuk etortzen dira jauregia bizitatzera, ba, jauregiak Nafarroaren historioan garrantzia eta duen esan nahiagatik, ezta? Beste batzuk etortzen dira, ba, Nafarroako gotiko zibilean monumentu nabarmena delako ere bai, eta beste askok, bai napartarrak eta baita kanpokoak ere, bere edertasunez erakargarrita. Eta, bueno, gure lana da, haiei, bisitariei, ba, ikuspuntu ezberdinak eskaintzea, eta historiaren momentu ezain ezagunak agerian jartzea, eta noski beti betetzen saiatzen garena da, ba, ondarelekuetan, kudeatzen ditugun ondarelekuetan, ba, une edo momentu atseginak pasatzea, ez? Arrazoia edozein izan da ere, argi dagoena da, bueno, ikusgarria dela, eta gu irrikitan gaude jauregia barrutik ezagutzeko. Bale, ba, guazten. Eramango gaituzu? Noski, guazten barrura. Bueno, ongi etorriak Herriberriko errege jauregira. Mi esker. Dakizutenen moduan, Carlos hirugarrena, Nafarroako erregeak, bere emazteak, Trastamarako Eleonor, izan ziren eraikinaren bultzatzaileak, 15. mendearen hasieran. Bai? Ez zuten bakarrik eraikina beraien bizileku bezala eraikin, baizik eta Nafarroako gortearen boterea eta aberastasuna irudikatzeko nolabait, ezta? Han bizi izan ziren izan zituzten 8 seme alabekin, luxuez inguratutak erabat, eta inguratu ziren luxu horretako lekuko, ba gaur egun oraindik ikus ditzazkegu zenbait nabardura, ezta? Hala ere, esate baterako, hemen horma hauetan ikusten dituzuen pitzadura hauek, nolabait erabiltzen zituzten barrutik joaten ziren berunezko odiak ura nolabait bideratzeko. Bai? Tanaga dorretik edo aljibe dorretik ura banatzen zuten jauregi barnen zeuden patio eta patio eta lorategietara. Eta hori garai hartarako luxu izugarria zen, ezta? Hori da, 15. mendearen hasieran hitz egiten ari gara eta bai, noski luxu handia zeukaten, bai? Hor korrentea izan da.
Bueno, ba, erreginaren ganberan edo aingeruen gainberan gaude. Garaian, bueno, nahiz eta gaur egun gelak guztiz utxik ikusten ditugula, esan beharra dago garaian oso apaingarria aberatsekin apaintzen zituztela gela guztiak. Bai? Jakina daukagu, erlijio eta kultur ezberdinetako argin, zurgin eta lorezain ugari egin zutela lan erregina eta erregearen desioetan. Esate baterako, zoluak adreiluzkin guztiz estalita zeunden, paretak zurakin eta tapizak edo margoekin apaintzen zituzten, eta sabaiak, urrezko sabaiak zirela bakigu. Bai? Era bateko luxua. Era bateko luxua, bai, lehen aipatu dugun bezala, etzen bakarrik beraien bizilekua, baizik eta Nafarroako gortearen aberastasuna eta poterea irudikatzeko zerbait, ez da? Orduan, egiten zituzten alako aipaingarriak, baina baita landare eta animali eksotikoak erosten zituztela badakigu ere, bai. Europako gorteen artean, bat zegoen moda bat, nola zen animali eksotikoak eskuratzea, bai, eta hala, badakigu erregina eta erregeak, Carlos Hirugarrenak prestuak eta bere emazteak, Leonorrek, erosi izan zituztela lehoi bikote bat, Marzot eta Mona. Bai, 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 Marzot eta Mona izendatutak, bai. Hau, Nafarroako kontuz ganberan dauden kontuak, erdiaroko kontuetan, ala gertzen da. Bai, egiten zituzten erosketa guztiak, kontuen liburuetan gelditu da idatzita, ez da? Eta horrexegatik bakizkigu alako datuak, ez? Bitxikeriak. Bitxikeriak. Bai, baita, bai, ostruka bat eroz ez dutela ere, bai, eta gero, bueno, eiztatzeko behar zituzten txakurrak eta hegazti mota beste pilo bat ere, bai. Jauregiko zein gelatan gaude orain, Katrin? Bueno, hau da erregearen gela. Bai? Nun otoruntzak, banketeak eta harrerak ospatzen zituzten gela. Ba, bueno, lehen aipatu dugun moduan, jauregia 15. mendearen hasieran eraiki zuten. Hemen bizi izan ziren Carlos Hirugarrena prestuak, Nafarroako erregeak, bere emaztearekin, Trastamarako Eleonor, izan zituzten 8 seme alaba, haien artean Nafarroako Blanka, izan zena Carlos Bianako printzearen ama. Bai? Carlos Bianako printzeak ere hemen bizi izan zen. Bai? Luxu ez inguratuta eta nahiko urte lasaiak bizitzen izan zituzten, ez ziren urte bortitzak izan, ez ziren gerratan eta askotan ibili, Carlos Hirugarrena prestuak izendatu dute horrexegatik, ezta? Bai, kulturarekiko eta musikarekiko interesak zituelako, bai? Gerra eta beste kontu horietan baino, ezta? Urte lasai horiek bukatu eta gero, dakizuenez, Gaztelar erresumak Nafarroa konkistatzen du 1512. Urtean, eta hortik aurrera jauregiaren gainbera azten da, ezta? Gero, mende batzuk aurrerago, independentzia gerran, Napartar eta frantsesen arteko gerra batean, Napartarra zen general batek erabakitzuen gerra horretan jauregiari sua ematea, frantsesek barne, jauregiaren barnean indartsu egin ez dezaten. Beraz, sua zute horren ondorioz, jauregia guztiz erraustuta gelditu zen, eta ja, 1927. Urtean, Nafarroako gobernuak zaharberritze lanetan hasten da. Horrexegatik bizitan zehar ikusiko dituzue jatorrizko harriak, eta beste harri, bueno, zaharberritze lanetan jarri zituzten beste harri ba, berriago batzuk.
hemen erakutsi nahi dizuen beste jauregiaren beste balio bat, igeltsuzko artelanak, bai? Mudejar artisauak egindako artelanak, 15. Mendekoak. Gaur egun ikus dezakegun garai hartako apaingarri bakarra. Eta interesgarriak dira baita ere agertzen direlako Carlos Hirugarrenaren ikurrak edo divisa pertsonalak, bai? Adibidez, hor goiko parte horretan ikusten dituzuen korapiloak, hiru puntadun korapilo horiek, eta hementxe ikusten dituzuen gaztainondo hostoak. Beste ikur hori korapiloa, beste jauregiaren beste puntu batzuetan ikusiko dituzue. Betiko korapiloa, Carlos Hirugarrenaren ikurra, Carlos Vianako printzeak bere ikurratzat hartu zuen baita ere, eta jauregiko beste leku batzuetan ikusgai daukazue. Eta gaztainondo hostoa, izan zen berez Carlos Hirugarrenaren ikurra. Ba, saltzen diegu nola zegoen dorre hori edo gela hori apainduta, ez? Zoluetan adreiluak, gero hau zen arrosen gela, ez? Paretetan ba, arrosak margotu zituztelako, eta gero zurez egindako sabaiak, gero urrez margotutak, ere bai. Erlojua, liburuak, eta hitz egiten dugu pixkat Carlos Hirugarrenaren afizio eta ez edo. Irudi interesgarria da, ulertzeko nola erreginaren lorategia orain ikusiko duguna, dago arkuen gelaren gainean. Esaten diogun jardin kolgante horregatikan. Mila esker, Katrin, jauregia horrelako azalpen honekin erakusteagatik, eta bueno, beste bat arte. Ba, zuei eskerrik asko eta nahi duzuten arte. Ikusleok paisaia eder honekin agurtzen zaituztegu. Guk izugarri disfrutatu dugu gaurko saioan eta espero dut zuek ere baiet. Urrengo herri-zerri saioan Nafarroako beste herri bateko kontuekin etorriko gara, bitartean ongi izan. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.